Jon Altuna Lazkaotarra irailean Mondragon Unibertsitateko errektore ordea izendatu zuten. Berarekin elkartu gara gure errektore ordeaz gehiago ezagutzeko. Egunon, Jon. Egunon. Nola aldatu dizu bizitzak lanpostu berri honek? Nik esango nuke gehiegi ez ditela aldatu, azkeneko 4 urtetan eskola politeknikoan koordinatzaile akademiko moduan egon naizelako eta lanpostu antzerakoa da. Agian orain daukadana da harreman askoz ere gehiago fakultatetako beste jendearekin eta horrek beste perspektiba bat ematen dizu. Zer egin behar du errektore orde batek? Gu bezalako unibertsitate baten, unibertsitate txiki bat eta oso banatuta dagoen unibertsitate baten, batez ere gure lana da fakultatei laguntzea. Laguntzea hartu behar dituzten hainbat erabakitan eta erakundekin eta administrazioekin izan beharreko bitartekaritza lan hori. Zer aldatu nahi duzu hurrengo urteetan? Aldatu ez da errexea hori pentsatzea gauzak aldatu behar ditugula, baina azkenean nik esango nuke daukagula oso unibertsitate berezi bat, proiektu oso berezi bat daukana eta aldatu baino gehiago nahi gustatuko laietzake pixka bat laguntzea dauzkagun berezitasun horiek pixka bat indartzen. Eta zertan hobetu behar du Mondragon Unibertsitateak? Oso berritzaileak gara, eraldatzaileak gara, eta nik uste dut badaukagula hainbat elementu oso bereizgarria direna gure proiektuan. Horietako bada adibidez gure hezkuntza proiektua, eta nik uste dut gure hezkuntza proiektuan gauza asko egin ditugula eta oso interesgarria dienak, baina oraindik ere gauza asko ditugula hobetzeko hori indartu eta gure referentzia bihurtzeko. Gune pertsonalera pasako gera pixka bat, Jon Altuna ezagutu nahian, zeintzuk dira zure afizioak? Orokorrean afizioak, kirola, kirol mota denak egiten ditut, korrika, igeriketa, mendi asko gustatzen zait. Eta bidai bat, aukeratuko bat zenu? Dudarik gabe Eskozia. Plater bat? Txipiroiak saltxan. Pelikula bat? La vida es bella. Liburu bat? Orokorrean fikziozko gustatzen zaizkit eta Jolek arrea adibidez asko gustatzen zait. Eta musika talde bat? Musika denetik entzuten dut, baina bat aukeratu beharko banu Robbie Williams asko. Eta bukatzeko mezuren bat bidaliko zeniguke bai langile hori eta bai ikasle hori? Mezu bat, ez dakit. Nik bai izan nahiko nukena da, bai gustatuko litzaiake fakultateetan egunean pixka gehiago murgiltzea, gertu egotea fakultateetako jendeekin ikusiz, aita ze egunetan bai irakaslegoak eta bai langilegoak eta bai ikaslegoak orokorrean dauzkan arazoak eta egun-eguneko problematika zein da. Mila esker Jon, animo zure lanpostu berrian eta elkar ikusiko dugu. Eskerrik asko.